Gamelu. Kaixo ikusontzuleok, ongi etorri Gameluren saio berri batea, urteko lehenengoa, eta hemen da nola ez gurekin, Ilargi, kaixo. Kaixo eta xio, eta urte berri hon, ikusentzuleok. Bai, hemen geha, saio aspaldiko partez, Ja, saio hori esaten egin aspaldiko partez, orduan ja hori ez dugu gehiago esango, ez? Bai, abera urten... Asumitu dezagun, noizen behin ditugula saioa, eta bai. punto. Arraziz. Bueno, gaurkoan top 2023. Bai, gure jokuen repaso ingo dugu, ez? Lehenko urtean jolastu genitunak. Bai, hori da, pixkat engainatu indugu ikusentzulea, pentsatuko zuen goti estiloa gento zela. Bueno. 2023an argitaratu dian joku honenak, baina ez da hori. Ez da, ez. Ze, Gure 2023a da. Bai, ze 2023 atea dienetatik, ez ditago asko jokau. Batzuk bakarrik. Bukaera parten komentatu dezakegu aurtengo gotien asunta nola juntzan, baina, karo, guk oso gutxi jolastutugu gotietatik, orduan, bueno, gure analisi propio ingo dugu. Hori da, guk ze jokatu dugun, eta bueno, ni neu, erabat doblema ulertuta nabil. Bai, oso retro. Bai. Bueno, hendik ez, 2023an ez hainbeste, Bueno, Mega Drive-eko eta PlayStation 3ko jokuk izan dira gehiena. Bai. Eta, bueno, Switchen bai, baina, bueno, nire joku zarretatik, hasita, berriz jokatu nuen 1985ko joku bat, Comix Zone. Garra. Bere garaien Mega Drive-en eukinuna, txikitan, ni umean itzala, eta asko guztu zaian, da enun inoiz lortu pasatzea, ze nahiko zaila. Eta bain jokatu berriz, Switcheko joku zarran zerbitzu hortan, eta trampa indaike, bakizu hori ez. Bai, nahi dezun momentuan gorde dezakezu, ezta? Bai, hori da. Karo, berez joku hortan ezin zan gorde, dana segidan pasau behartzen. Eta hiltze zinean da, berriz hasiera. Doble maulerrekola jolastitu, trampai gabe. Bai, baina nik ez. Nik enuke pasauko joku hori trampai gabe, igual pasauko nuke, baina pazientzia handia behar da. Eta nik indet gorde, eta berriz gordetako puntutik hasi, eta hola lortu dut jokun bukaraino iristea, motza da, Bai, ez da? Bai, baina, bueno, hortelan oso politxe da. Bai, hoxe galetu behar nizun, askotan komentatzen dugu ez, igual, zudakazu gaztetako oroitzapen bat joku batekin, eta urtetara guain, beste ikuspuntu helduago batetatik jolastezunen berriz, ze iritzi edo, ze konklusio? Lehen bezain beste gustatu zaizu? Bai, pixkat txip aldatu behar da, gaur egungo jokuta ohituta gare eta beste estiloa da. Nei asko gustatu zaian ja txikitan artea eta musika, eta hori asko gustatu zaitu. Mantendu da, mendik ona jarraitzen dut. Musikalki oso politxe da, eta gero visualki, bueno, ikusentzulek beti bezala ikusten nahiko jaia. Bai. Komiki baten barrun bezala garatzean olako beat em up edo hori ostik jotzeko joku bada eta aurre inberdezola. Baina nahiko berezia da, nola bineta batetik bestea pasatzean da. Eta, bueno, oso bere garaiko jokua, baina bere garaiene gauza berezi bat bezala ateatakoa. Ondo. Eta, bueno, gero jokagarritasun aldetik eta pixkat netzako zarkituta do. Claro, eske noaino juntza, eta xio, noaino. Laroita mosteaino. Baina, bueno, claro, momentu hortan jarri inberdezu pixkat, adibidez doble maulerrek asko jokatzen ditu Super Nintendoko jokuk, eta orduan beak baki apreziatzen horien barrun jokagarritasun hobea edo txarrago da, nik nola hau bakari jokatu eten, asko ezin dezesan. Bai, eta batez ere ja ohitu gehalako gaur egungo mekaniketara. Bai. Segi? Segi, venga. PlayStation 3an, Portal 2007ko jokua elkarrekin pasatu gendun, bai. Eta ja ipatu gendun Gamelu bat eskaini asko gustatu zitzaigun. Bai, orduan ez dugu gehiago ipatuko. Hoi da, baina elkarrekin, dita jarri eta... Atxalde bat, Haze bizia. Bai. Bueno, motza eta listu. Hoi da, bai. Jokuk hori duke ez, listo sentiratzen zaitu, pasatze bali maizu, eta... Bai, arrotu. Gero, Metal Gear Solid 3, 4 eta 5 pasatu ditut. Bai, kriston Metal Gear txangoa indezu. Bai, nik uste dudan izan zela batez ere, hola, hartu nun denbora neuken, da martxa hartu nun. Atzetik. Bai. Eta asko gustatu zaizkit. Hirua da fama handien aukera, eta orain gaina remake egiten nahi dira. Bai, nik ez dut Metal Gear Solidik osoikan pasa. Bosta pixkat, saiatu nintzen, utzin ziatelako. Baina, oain aproistu nahi dut, remake berri hortan,
jolasteko hirua berriz, eta, bueno, aber engantzatzen naizen Metal Gearrea. Nola berriz? Nola berriz, Hirua berriz jokatzeko? Ez, guain ateako danez berriz remakea, Bai. remakea jolasteko. Bai, nik bat eta bia jokatu nituen, baina hor gehatu nintzen sagan. Eta benga, eta hori nahiz da hirua famatu nahi izan da, lauak eta bostak pixka fama txarragoa dukia. Nahi asko guztez ezkit laua eta bosta. Bai, ez da, bai. Bautzen ez pila, disfrutatu zenula. Bai. Eta gaina, bai, kriston biziadak sartu zen izki, honetzen nahiko epen motzen, ja abentura jarraitza dela, baina nahiko epen motzen, ze bosta azkenen pixkat irekia, omen da ez? Bueno, pixka jolastu nun. Bai, mundu ireki mokoa da, ez da oso zabalare, baina... Bai, beti ordu gehiago eskatzea bintzat. Pixka xeleberra da, joku hori xeleberra eta bukatu gabe zela atea zen, eta, bueno, gauza txarrak eba dauzke, baina onak bai oso onak, bai. Hirua da borobilena, baina beste xarma berezi duken, etzako nik gomendatuko nuke saga osoa egia zen. Eta ez dira pixka zarkituta gatzen gaur egun, ze oain atera dute hola kolekzio bat, bai, Switcheako ateratu izan leike? batetik hirura ateratu. Bai, ez da? Bai. Nire ustez ez. Gomendagarria da, ez da? Oso zarkituta geratu da. Niretzako oso gomendagarria da. Eta bat eta biek kristonak dira baita. Bai. Una. Bai, baina, bueno, bat eta bianik bere... Azkenen olako saga bat bere momentun jokatu ez honen, atea zanen. Ja, lotura bat dago, ez denek, gara nigu mendikumean itzan da... Hor lotzea olako lotura emozional bat, eta... Hori bizi izan ez badezu, adibidez nik baino hori bizi behar dut, Ocarina of Timeekin, enula bizi izan nik hori bere garaien bate, eta zuentzako da, kristona bezala ez, orduan nire deskubritu hori. Karo, ja, abiatzen naiz puntu batetik, ja, ez da hor, retornoik garai harta. Desberdin, ja, bakoitzan hundik abiatzean, Bai, eta gero eske sagak askotan, ordu xarma, ez zuk esatezuna, karo, nik dakat goguan Metal Gearren hirua jolasteko remakea aprobezten, eta, bueno, jokagarritasun aldetik eta grafiko aldetik ja, gaur egun eratua egongo dalako, baina, klaro, hor galduko ditut ezaugarri asko, detaile asko, gino asko, karo, nik ez ditut danak harrapatuko, eta enkanbio, saga guztia ezagutuz gero, diferente bizitze dezuna, ez? Gehiago ikutzen zaituna. Bai, gaina Metal Gearrak asko jokatze horrekin. Hasieran azaltzen personaje hau, hemen bere azaltzea horrek hau, lehenako gaude denboran baita, hirua uztet zarrena dela historien barrun, atzena jutean da, bata berandugo da, hirua baino berez, dena holako historia dauzke. Karo. Bai, nahi alderdi hortatik pixkapen amatit baino, bat eta biakin astea moin nahi pereza txiki baten bateit. Bai? Niko mendate izut. Bai, baketa, Baina, beste saga batzuk dauzkezu horta ez gero itzen da. Beotuta. Indezagun aurrea, gero PlayStation lauan jokatu ditut Dark Souls 2 bigarren aldiz, pasabetela eta zuzeneko asko ginitun hor, Twitchen. Ederra, gaina zuzeneko hiek, sufritu zen ungalanki. Askoz gehiago disfruta honen bigarren aldiz jokatzeakon, lehenengon baino. Baina askoz, askoz gehiago apreziatu non jokua. Buru gehiokin jolastu dezure bai. Sortzeakoan pertsonaia... Bai, ja Soulsen mekanika barneratuta gero, ja behin ikastezunen errezagoa da eta... Bai, gero hobeto jolastuko zenun, orduan zu librago sentitu zea, hobeto. Bai, honekin berdina pasatzen zaite, Dark Souls potxoena bezala hartuta dago bia, eta nire favorito da. Bai. Lehenengo jokaununa da baita, betiko historietan sartzea hor. Bai, hoi oso pertsonala izatea. Gaina, oingon, kriston paliza eman dezu, ze DLC-ek pasaituzu, eta bai, bost izkutu batzuk enduta. Ia dana pasau dut, egia da hola DLC bat dago, hola, enez batzen izena, elurretako leku baten kriston belainokin da hola. Saiakera hintzen nula, uste? Hori insoportablea erituzten, zaldi batzuk etortze dizkizu, saiakera hintzen nun. Bai. Eta lagun batek, esan di, eta urten pasau dola, nahi eta intzula bere personajen mota eta leku hortan, garaitzeko. DLC hori pasatu alizateko, eta ja, kriston goi mailan ibili izan tipoa. Arra. Eta nik hori gauztzean pendiente, baina hori betiako ja pendiente gatuko. Ja, eske Soulsak hori daukie, ez gaina edo momentu nitezu, oia akabo zekalditezu eskua, eta oso zonalde zailak dira,
bapaten berriz sartzeko bezala. Bai, ja pixka leku estremo dira. Joku oinarrizkoa ja zaila da, eta ja juta bali mazea bos ezkutu ditaino... Bai, nire Dark Souls iruko pelasu bezala, eta dragoia, mierder, ez dira egozen jentzat, ez da bakarrik zure habilidadea jokatzen, baizik eta ondo eraikita eukidezu personajea, bueno, gauza asko dira. Bai, eta ja txampa galduta, azkenen momentun jolastezeanen ordu pila basartu dituzu aurretikan, eta zuk ja pixkat jokagarritasuna ja txampa hartua jozu. Kakotxen arten horraino iritsi bazea, ona zea. Behin uzten dezu, eta aztezea olako hain zonalde zail batean, bapaten jolasten, eta ez zu irauten bizirik, segundu erdi bate. Bai, eske hori ezin ez gutzi eta gero berriz hartu. Hori ez du inor planteatu, Zuk hori nahi zenun, baina... Ez. Pelasure bain ere bihotzen gatuko da betiko bizirik. Si. Bueno, gero Resident Evil 7 jokatu dut, 2017ko jokoa da. Bai. Eta oso beldurrezko joko estremoa. Oso. Lehenengo pertsonan da, eta... Bai, gaina, geho komentatuko baina nik... espero nizun balienteago zinala, baina VR biakin... Bueno, eske hor beste mundu baten sartzea. Garraxi galanta bota zen idun aurrekoan. Hor beste mundu baten sartzea. Ez nik Resident Evil 7 jokatu nun normal, telebistan, egunez, gehienetan. Kaskokin edo kasko gabe? Hasieran dana kaskokin, eta gero ja momentu baten kendu initun, pixkat lasaitzailea. Oso joko hona da, oso gomendagarria da. Baina momentu estremo gozke eta... ja... Hasiera da batez ere, Hasiera da, pixkat oitu itezea... Gero oitu itezea, baina gero pasarte atzu daude utzikarak emate dituenak, Bai, eske korra da. Bai, oso ondo dago, Nik gomendatzete, baina, karo, aurrez da eusen jantzat. Baina, nik zuri kakati deitu izut, baina ni saiature ez, Nahi beldurrezko pelikulak eta asko guzti ezkit, baina beldurra hundie pasatzet baita. Karo, eske nik gore zaleagunaz beldurrezkoa baina. Justok eta atzeizki gustatzen, bezki pasatzea. Aztu, hau, joko, oso bortitza. Gero, Switchen, ja bukatzaldea, hori And the Blind Forest jokatu nun, 2015ko jokoa, Metroidvania oso pulitxe. Bai, baina, bueno, hortxe ez, bere garaian galdetu nizun zemuz, eta oso politia, baina, A ber, oso ondo dago, Politia da, baina niretzako batzutan pixkat enpalago osoa bezala, bere politiaztasunen. Eta hasieran eukin ditu nola momentu batzuk, ez da gustatzen zaite, no ez? Gero ja jokun aurrea inda gero, asko disfruta nun da guztu duzteian. Baina historia aldetik eta nahi ez nago asko... Askotan gertatzen zaizu, Historia asko ez zaizkizu iristen. Bai, historia hau, bueno, ez da, ez nola grazi berezik egin. Eta Metroidvania aldetik, plataformeoa, uste baino gehiago. Borroka... Alde hortatik uste baino gehiago, ondo dago, bai. Bere zailtasun puntua du. Bai, oso ondo dago, niko gomendagarri erutzei. Metroidvania askotan ordu grazia, ez? Parkour eta plataformeoa puntio jaukitzea, borrokak pixka bat. Ez da nirekia, pixkat eskutik eramaten zaitu, hola. Hoi batzutan eskertzekoa da, Bai. Metroidvania bezala, pixka pasileroa dala esan lehike. Baina, bueno, artelan izugarria da, eta bigarren are hor dauket pendiente jokatzeko. Ikusi zut jolasten da oso politia da. Eta uste norbait bai zuzenen ikusi nula bere garaian. Eta oso politia da, ikusteko oso politia da. Garra da, eta bigarren are jokatzeko asmoa gauket. Hori and the Will of the Wisps. Ez hori bizka behan dugu. Gero, Donkey Kong Country Tropical Freeze, 2014ko jokua. Hau esan berra guket, gamer hauntxeko landerri esker jokatu etela. Eske, kriston analisia da oina, beakina, landerrekina, eta ez badezu irakurri gamer hauntxigan webgunetik pasata irakurri. Irakurri nuen analisi hori, eta esan, venga, joka hon behar dut. Osa, landerrek amua botazizula esan daiteke. Bai. Eta izugarri gustatzen pasada da jokua. Oso beharra da, oso gozagarria da. Esan lehike pixkat, orain jokatzen egin Super Mario Bros. Wonderren antzekotasunak badauzke. Ez da hain anitza, bere mekanikatan eta bar. Baina rollo hori dauke pixkat, oso rollo divertigarria eta plataformeroa da baita. Bai. Bidimentsiotako plataformeroa da baita. Bai, eta beste bagoi horien pasartek eta flipante dira. Azkarrak.
Eta gero hori, nola atzeko planoekin nola jokatzen, da, bueno, da pasaba, oso divertigarria da. Zailtasun puntu, zati batzutan nola, zailtasun puntu altua du, eta eskertzen da, polita da. Eta ja, eguneko egitea baldin bazoaz, zailtasun handiagoa du, baino... Bai, joko 2014koa da, ordu pentsatze eta atea zala, ez dakit Win edo Wii U edo atea zala. Win edo Wii U, bitakon bat. Gero Switchako bersioa atea zuen da, hori jokatu hendik eta eharra, oso eharra. Rekomendagarria. Bai, eta... Ea, bueno, Super Mario Odyssey baita, pasau dut, oso Nintendo ibili naiz azkenen, Oso? Bai. Bai, gaina ez zinan nahin Mario Bros zalea eta pixka zaletu zea. San behar da, pelota intzaiola Odyssey 4 bat aldiz. Hori da, bai, 4 bat aldiz gaur nintzen ataskauta, eta igusta Eske zaitena... baitu mundu batzuk astunak iteianak, Bai. Eta gero, hainbeste bilatzen ibili beharra gauzak, azkeni pixkat astuna itea. Adibidez Mario Gonderrek ez du hoi, Mario Gonderrek ja eskutik eramaten zaitu pantailaz pantaila, gero erabakitzen zuzuk eguneko egunin, baino bestela. Eta hoi, eramangarriago itea, Odysseyk planteatzeuna, baino, oain esateue Switch birako igual antzeko beste Mario bat ateako ala, baina, bueno, horiek rumoreak dira eta aurreago ikusiko dugu. Baitu. Oain arte ipatu duten joku guztietatik, oraindik 2017tik pasau gabe neon. Dana joku zarrak. Dana, bai, eske oso retro ibilizea, oso. Bai, orokorren nahi, bai pelikuletan da literaturan da dana gustatzen zait pixka, ja urte batzuk pasauta egotea. Momentuko gauzak, eta gero bide jokutan ba... Ez zaiut inoiz ikusi irten berriko joku bat momentuan pasatzen. Bai, eta jokutan gaina pixkat nik hori politika hori eramatet baita, ze joku askoz merkego dira, jau pare bat urte pasauta gero. Bai, edo norbaitek ditu, eta utzi aldizkizu, edo hemendik jolastituzu baita. Azkenen berrikuntzan atzetik ibiltzea oso garestia ateatzea. Bai, edo bigarren eskukok beak erosi eta merkego baite. Hoxe edu dira, Baina, 2023ko joku bat jokatu non, 2023an. Zelda Tears of the Kingdom. Hori erdioan erosi den dula. Bai. Eta... Haze erosketa una. Eta, bueno, ze esan, izugarrezko jokua. Bai. Bai, lehen urteko gotietara nominatuta gainea, hau bai? Bai. Ez zuen irabazi, ze, gero, gukate zanen pentsatzen duen muno, erraz. Bai, erraz irabaziko dut nik oso arginekan. Bai, baina gero oso joku honak ateazean, bueno, ez ditu porratu, baina izugarrezko joku komendia, Baldur's Gate eta Alan Wake 2. Bai, guri bat apelota intzitzaigun, esan behar da. Mekanika PlayStation Plusen oparitu zuten bata eta esan genuen bia aterako danez, bai. Guazen bat aprobatzea, ez genuen jolastu, batez ere, historioa jakiteagatik, eta mekanika kiston pelota intzitzaigun. Bai, hombre, lehengo berdinen gaude. Harrapatu, tasio ez genion harrapatu. Lehengo berdinen gaude, oso behandu harrapatu genuen jokua. Bere momentun kistona izan omentzen. Bai, eta berezia da gainea, miniteko linternan argiakin lehenengo enfokatu behar diozu, gero, baino mekanikaz aparte baita niri historioak etzin engantzatu, ez dakit igual hain ezaguna den jokua gehi espero nula, batzutan igual oso altu nitun espektatibak eta... Egi da, espektatibak altu genuzken historiekin daula eta esan altzan, baina... Igual aurrerago jarraitu izan bagenu baita, ez? Momentu da, baita... Ez genuen asko jolastu ez dara. Igual etzan gure momentu aproposa ez dara. Ataska bain ginen. Beste aukera bat egunerko jau. Bai. Baita, bueno, bia izugarria, hemen da. Bai. Hori jokatu behar dugu. Bai, eta Baldur's Gate batez ere, gotia izan da, eta hain ondo puntuatuta dago, jendeak oso ondo hitz egiten du behataz, nik horregatik bakarrik iston gogok dizkiot, gogua jot. Bai, horiek nik etorkizune jokatuko ditute. Beldurra emateit, ze oso joku luzea da, gauza pila bat ditu, eta ni alakotan asko galtzen naiz, eta beldurra emateit, Baldur's Gateen sartzeak. Eta bapaten, beste ezertara ez jolastiak. Baina, bai, pendiente. Bai, ni oain dikan 2000 hamarka doioetan nago, 2030en jokatuko Baldur's Gate. Bai. Eta, bueno, Zelda, ze esan, oain ja zure jokuta pasauko gehan honekin, bai, ez da, jake Switchen zauden, nik Switchakin jarraituko et. Zelda pasada bat izan da, igual ez duk lehenengo keukizun sorpresa puntu hori, mundu berdina antzeko dalako.
zaila da konparatzea bi joku Bai. oso onak dira, baino bat esan galdetuko bazenit, zein gustatu zaizu gehien? Egia da, Breath of the Wild ja rekuerdo onatzen dut, eta Tears of the Kingdom oin naho, gainean nik ez dut bukatu. Osa, oin naho azkeneko gazteluko txampa hortan naho, ez? Azkeneko momentu naho. Orduan, karo, Gehiena ikusi bai, baina nahi esan, iritzia bota dezaket, baina nahi esan oso momentuan dut. Orduan, igual oain jolastu izan banu Breath of the Wild, igual ez nun hain argi izango Tears of the Kingdom gehiago gustatu zaitela. Oain esango banu, nire gehiago gustatu zait Tears of the Kingdom. Egia da, boteren asuntoekin pixkat erraztu dela. Eta askotan, pues gauzak trikin bainuak erabilita ez, eta botereak erabilita, lehen ezintzen nahi trampasko inditut bai. Baina, inteligenteen trampa. Gauza dimazela, bazkenen, botereak erabilita, bai santuario batzutan, bai templutan, ez? Pareten bestaldea juteko, infiltrazioko botereak eta erabilita, trampatxoak egin daitezke. Zerbait negatiboa jartzekotanik templuan esango nuke. Bai, mazmurrak, ez daude mazmurrak templuak dira. Templuk eta santuario gare, eta orokorren pixka simpleak dira, ez dien besteako. Nahi aurreko Breath of the Wildeko gehiago gustatu zaizkian. Neri barak izu gertatzen zean, esken ja Breath of the Wilden horrekin kriston txasko eamanu. Mazmurrekin, templuekin kriston txasko eamanu, kristona, Karo, nik nakan, Majorask nakan, Ocarina of Time nakan, eta olako mazmurrak espero nituen, bakizu? Eta... Nostalgika batzelako. Bai. Eta, klaro, hoi ez dago. Eta gaina egia da Tears of the Kingdomen oaindikan gehiago erreztu dituztela. Osa, ja errexak zian Breath of the Wilden, oaindikan simpleagoa dira. Alare, ez gehatu horrekin, Joku hori ez jokatu, joku hauek dira hartu da gozatu, Eusen jentzat, Eusen gomendatzeko jokuk dira. Bai, eta azkenen indutena da, mazmorretan zentrau beharren jokua da, esploratzeko gina dagoen jokua da. Baina, karo, egia da, Zeldan esentzia hor da, hola, giltzak, mapa... Hortze hon, lehen, oain ja ez. Puzzlek, eta oain gauzaiek nahiko simplek dira. Daude momentu batzuk non pixka burua eman behar diozun, ze gauzak esaten dizkizute pixkatera poetiko baten, eta, harrapatu behar dezu puzzlea nola dan. Zanet, hauek beste joku batzuk dira. Ezin da konparatu. Justu Zelda saga berdinean parte dira, baina beste izen bateko galu bezala hartu zazu. Baina, mazmorreoa asko botatzen nik, mazmorreo on bat, aspaldiko partez asko botatzen faltan. Baina, kriston jokua dira. Eta gainea, irulen galdu zaitezke, orduak sekundariako sonak dira. Nire ustez, existitzean joku honenetako dira, eta zeinek disfrutatzeko moko dira. Bai, ni niretzako Tears of the Kingdom nire lengurteko gotia izan daiteke errexe. Eta, nik zeintzuk pasatu ditut Switchen, Blasphemous, Metroidvania ederra, komentatu gendun, ezer gutxi esango dut zegamelun jasaioa ina dakegu. Hori da. Mario Wonder. Oso ona, zuko horroindik ertizka dakazula. Bai, baina gamelu bat merezi du joko horrek, Bai, gaina nik eunen pasatuet, samarde. Eta, izugarri polita da. Ez da erronka makala hori, eunen pasatzea. Azkeneko bi pantaiak dira, esateana, guztet pasatu nula, igual ni traketxa naiz, baina... Atxalde bat, pantaila bakoitza pasatzeko, ez banitza saiatu 150 aldiz bakoitzakin. Dark Soulseko bukarako boss bat duzela, Bai, azkeneko bi pantailak, baina ja esate izut azkeneko bi pantailak ez jokuanak. Baizik eta azkeneko bi pantaila mundu izkutuan, euneko, bai. Baina eske nik uste hor dagoela xarma, jokuak ditut momentuik politxenak Mario Wonderrek izkutun daude. Eta kompletionismo bide hortan topatzen dian gauzak dira. Orduan nik gomendatzet. Bila jutea gomendatzez. Bai. Ez da intzaila gainea. Oinarrizko jokua oso erraza izangoa, ez? Hori da, eta gainea oso. Pantalla dago izan duen gauza guztik lortzea jungabe eta... Oso,
eskasa geratuko. Eta sekretu eta momentazo asko galtzen dira gainea, ez bat zuzurren bila, eta nik uste jokoak xarma hor dula. Bai, azkenen joko... Gero ez da intzaila gainea, euneko uniteko, hiltzea ezinezkoa da, hiltzen baldin bizitza guztik galdutare, hor jarraitzen duzu, eta bueno, pues... Bai, gero joko hauek daude pentsauta baita umentzako eta dana. Bai, karo hor dauka nivela. Oinarrizko erreza eta gero zailtzen jutea zuk hartzezun gaina. Eta egia da, azkeneko txampa hori kendutare, ez da la zaila, orokorren. Ez da. Eta, bueno, Tears of the Kingdom ja komentatu deula. Nik azkeneko txampa hori dut, gazteluanoz, azkeneko abentura bukatzear. Baina, izan du da izugarria, Tears of the Kingdom... atalaia bakoitza desblokeatzen dezun bakoitzen iruleko zatitxo hortan dakazun guztia kristona da, zen igaina hola juna ez, atalaia desblokeatu eta zatitxo hortan irulen galdu bai zerun, susuloa zu izan duzea, susulu guztia ireki dezuna hori komentau, ze kristona izan da kristona zaina, nik ez edin susulu guztia hor dut. Eta gero, PlayStation lauan hasi eta hobeto esan da bosten jolastu ditudanak, beste 3, izan du dela Horizon Forbidden West, izan du da baita Final Fantasy 16, nik nahiko joku gaur egungoak. Eta Cyberpunk 2077. Gaur egungoak eta luzek, Oso luzek, Horizon gaina platinatu inun, kostata, pelota intzitzaidan, Horizon hartu dut nik uste nire Odyssey, Horizon izan du da, ze uste hartu eta utzi detela eta jarraitu eta utzi berriz iruzpalau bat aldiz. Oso luzea da. Eta, hiru joko hauetaz nik komentatu behar dut historia fuerte hasi, baina hiruretan historian aurre indeten bakoitzen zehatu intzaizkitela, ustu intzaizkitela. Bukaera aldea nahiko, zait ez da bat gustatu. Final Fantasy-kin asko aipatu da hori, ez? Bai, iten du, gorakada fuerte aiteu, demoa jolastuta oso goian utzi zituen perspektibak, baina historia aurra di joan bakoitzen, malda bera iten du. Horizonekin ere pasatu zait. Batan historioa askoz interesgarriagoa intzitzaidan biana baino, kontinuista da historioan, baina, agian baten zakan misterioa nola argituta da hon, bian, Bai, joko askokin pasatzea, ez? Eta Cyberpunkekin bai pasatu zait. Bai, ez dakit, hobea esperun. Eta gero, baita danak dian mundu irekiak olasateagatikan eta dakate sekundariak dia txarrak denetan. Betegiak daude gauzaneako. Orduan, egia da hortan ere zu galtze zehala nahi aina. Zuk jarraitu dezakezu historia printzipala eta fuera baino. Karo, nik dakat tok bat, zonade bakoitza garbitzen saiatzen naizena. Finalen bai sekundariak guztikin itun, mustru guztik akatu nitun. Ez nun platineatu, komentatu izut lehen, bukatzezunen jokua modu berri bat irekitzen zaizulako jokua berriz pasatzeko, eta da modu bat non lehenago luzeagoa dana, eszena gehiago omen ditu, daula, eta esan duen, nahiz hasten berriz jolasten, ez da patutare. Baina bestela beste guztia pasata dut, orduan luzegi, lasto gehiegi, eta Cyberpunkekin berdin. Cyberpunkeko sekundariak dira, derrekadero, eta historioare gehiago espero nun. Cyberpunkeke bai hori dakan ona ambientazioa da, eta baino hobea espero nun. Izugarrizkoa. Bai. Nik ez dut pasau jokua, baina probatu bet pixkatola, bai zure txenda, bai horazio mutuan PlayStationen baita. Eta ambientazio aldetik flipantea hitzen. Nik gehatzen nahi zola, 10 minutu gela bat ikusten. Gero adibidez, komentatu jazuna, lehen DLC-a oso ondo omen dago, DLC-a ez jolastu. Bai, DLC-a Phantom Liberty. Oso nadala esan du, bai. Eta gero espero nun, Cyberpunken roleo gehiago. Azkenen... Rol joku bezala motz gatu zeizu. Bai, oso motz. Agian honekin jendek bronka botako dit, baina pixkat GTA futurista bat bezala iruditu zait nahi, oso GTA zalea naiz, eta pixkat ala ikusiet, badakitez ez, jendek esango dit, ez, kriston rol jokua da. Aukeratzen personaje motan arabera aldatukoa, ez? Gutxi, eske saiatu naiz gauzak egiten, hau da, saiatu naiz hakeoa hobetzen eta bar, eta gauzak sigilo niten, ez?
Azkenen jokuak ematen duen aukera da, beste jokuek ematen ez dezutena. Hasieran bintzat esate zuen, nahi izan ezkio tiroi bota gabe pasazeikela. Ordu ni saiatu naiz pixkat, pertsonaia alderdi hortatik hobetzen, gaina ni sigilo bat asko gustatzen zait, eta jakeoak erabiltzen, eta ordu grazia, ez? Gaina, lekuez aparte, gaiztok baita jakea daitezke, ordu, pixkat saiatu naiz horrekin jolasten, eta beti bukatuet, azkenen pin-pam-pun eta tiroka misioak pasatzen. Metralla eta erba daun lekun jakeatzen etxe, diko. Baina saiatu eta azkenen, haien izan duna estraketxa, jakeoan, izan leke. Inberko zenuke... Arbol habilidade gehiegi, azken, ez dakit, nahi ez diot harrapatu, roleo puntioi ez diot harrapatu. Esan lehik igual denborakin pixkat erdi puntu bezala gehiago dela joku hori, ez? Hasieran esatezan, munduko joku txarrena da, gero konpondu intzuen dana, eta kistona da, baina azkenan gehiatua pixkat erdin. Konpondu batzuentzat. Zeni PlayStation bostean jolastu dut, eta itxoin indet PlayStation bostean jolastea, zelauan, oraindik gaur egun, jolas gaitza da. Orduan, batzuentzat. Bai, da DLC bosteako bakarrik atera da, eta... Hori da. Da hola, komentatzen dugu bukatzeko pixka pendiente gehatzen zaizkigunak. 2024ko planak, ez? Bai. Ni ezeko naiz? Bai, noski. Bueno, ni 2024en Double Mauler gintzan jarraitu nahi dut, hau esan nahi dut, Double Mauler netzako influentzia handia izan da... Eta inspirazio bat. Bai, nola jokatu, beak YouTubeko bere kanalen da ikusiko dituzuen nahi izan ezkeo bideozke esplikatzen bere planteamendua bideojokukin, ze momentu baten beteka hartu zuen, dano bezala joku gehiagi dauzkeula, eta beste ateatzea, eta probatu eta beste atatzea, eta esan zuen, tontakeri bukatu dira. Da esan zuen, nik ja badauzketen jokuk jokatuko ditut, intzun Excel bat, eta venga, hoietan. Bat hasi eta bukatu, eta bukautakon beste bat. Gauza bat esan behar, Tasio oso lista egile zalea da, eta, Double Maulerren ez zela gustatu zitzaion, ikaragarrie. Bere listen txenxei bilakatu da Double Mauler Exceleko listakin, Eta arrezkeo zuke, listakin dituzu. Bai, eta pixka planteatu dela, beitu, joku pila dauzke dira, jokatu ez ditutenak guaindik, eta horiek hartu eta benga. Eta urte baten ez ditematen denboa dauzketen dana jokatzeko ere, horten ja... Eta hoi lista pixka bat, bere garaitik murriztu indezula, bain dituzu listan, bai edo bai pasako dituzunak, beste batzuk, hortxe daudenak... Ez, danak dira bai edo bai. Bakarrikan aurten zein hartuko dituten ja erabakiat. Bale, bota. Eta, pixkat klasiko aldetik jo behar dut, Double Mauler beha ikusi nolako Chrono Trigger jokatzen, eta asko guztu ez daian, eta joku mota hori nik ez dut manejatzen. Nik ez dut jokau Pokemon... Pendiente dakazu. Ez ditut, txandakako borrokak beti da nire dauzket pendiente. Txikitatik, PlayStation batetik, demoa neuken Final Fantasy batena, eta demoan bertan getzen ditzen, hau zer da? Erakartzen indun pila munduak eta ambientazioak, xaladismo, txandakako, bai, xaladismoa gehiago Octopath Traveler, da horiekin, Chrono Trigger, da horiekin lotzet bi dimentsiotako jokukin, ez? Baina hauek adioz Final Fantasy irudimentsiotako horiek eta baitaren munduk asko erakartzen indun, futurista horiek eta... Baina gero aztezean borrokak... Musikare, bai. Eta gero borrokak aztezean, eta borrokatan egin nintzen enteatzen, hau zer da? Enun ulertzen txandakako sistema hori, eta goendik hortan nago, hartu nahien... Zenbat urte zenitun orduan? Karo, txikila izango zinean. Bai, ez dakit, baina umean itzan, bai. Eta, gero beste saiakeratxo batzuk inditut, baina goatzen naiz PlayStation 2an Final Fantasy amairua erosi non, eta zen, venga, probatu berez Final Fantasy moderno bat, eta gatu nintzen berriz. Ostia, pixkatola, hain ez pixkatua barneratzen mundu hortan. Eta, Double Mauler ikuste dago Chrono Triggerren esan, hau da, jokatu horretan lehenengo jokua pasauko etena txandakako borroka sistemaken. Eta hor daukete erronka. Baina beak esan dizu nahiko jokua proposa dela barneratzeko pixka mundu hortan, eta... Bai, da zen ez, venga, hau pasaukoet, lortza lima duentzat, eta orduan esango ez, venga, guzti ez genero hau edo ez, edo ja betiako baztertuko dugu, edo barneratzen segituko dugu. Hori da nire plana. Gaina guain, zitazio Manjaro Sudupe makinatzarra prest dauket hortako. Bai, oso prest. Eta hor jokatzeko asmo dauket. Bai Chrono Trigger eta baita ere Zelda Ocarina of Time. Zuen joku kutxuna,
bere garaian joko zuen danantzako sekulakoa, eta, bueno, ba... Bai, gaina zuzenen pasatzeko intentzioa dakazu, horregatik Bai, manjaron, ez? hori da. Nintendo 3DS-en baino. Bai, ja probatu nuen egun baten, zuzeneko bat inun probatzeko sistema, eta bueno, ja aurre emerdo. Plan horrek, egitasmo horrek. Nik ikusi nahi zaitut Ocarina of Timeko mazmorretan, batez ere mazmorra batia, baina isildu egingo nahiz. Espero txatak hor zean mango itela, Laguntzaz, Gero, PlayStation bateko bi joku dauzkat, hemen zerrendan, Castlevania Symphony of the Night, Metroidvania entzutetxua, eta Silent Hill, beldurazko jokuen garai bateko hito historiko bat. Bai? Eta bukatzeko gero, ordenadoren nahi ez jokatu Signalis euskaraz, Ibaiosen itzulpen hori. Zuzenen gaina, ez? Nik ikusi nahiko nizuke. Bai, izangoa, euskaraz gaina, zuzeneko bat. Bai, hori pendiente auket, baina gero, inberdet, jokua erosi Steametik, eta gero euskarazko Ibaiosen webgunetik euskarazko partxea, oztakit partxea ditzaion, baina euskarazko moda edo jarri. Bai, oso ondo webgunean, lortuko etela. Oso ondo esplikatzeitu pausuak ze deskarkatu, nolain, Ibaiosek oso ondo dakatana zehatuta, Así que nik uste ez zezula arazoik izango. Bai, gero nik manjaro dauket, ordenadoreak erantzuten badu, ez Linuxeak hori jartzaitu eta betxaz balio gaula, bestela zitelko izkatuko edo laguntza. Beti prest daula laguntzeko. Bai. Gero, Nintendo 3DS-ean, zure konsola hortan, ja hasita nago Castlevania Lords of Shadow Mirror of Fate jokua jokatzen, eta flipantea da. Flipantea irudimentsiotako... Nik hori enun ezautzen, nik endegin existitu zalare, zuk zure konsola aparatu nun arte. Nintendo 3DS-a ze flipantea da. Bai, gaina, esan behar den bere garaian pixkat trastatu nula 3DS-eakin, baina geroztik jolastutako jokuak kenduta jolastu nun, pixkat begiak nekatzen zitzaizkidalako, eta hasio dabil, kriston motibauta, eta Castlevania guztia momentun 3D-akin aktibatuta jolastu duzu. Bai, esan behar da, bidimentsiotako joku bada, bidimentsiotako plataforma joku bada, Metroidvania bada, baina dimentsiotako pantalla horrekin, fondo, bueno, ez da zaila da esplikatzeko, baina niretzako flipantea da, eta hortzen eduken hor, kajoi baten, hor, 3DS-a, eta karo, gero Switch atera zen, da hori ja zarkituta gauzan. Bai. Baina ni hori nahiz hori bereskuratzen, da, bueno, iruditzen zait, a ber, bere garaian bastante jolastu nun, gaina maioraz takat erosita bertarako, eta Ocarina ere bai bertan jolastu duzu, azkenen berriagoa da sistema. Probatu nun, baina adibidez Ocarinan irudimentsiotako hori ez dago hain ondo, joku zar bada, bersio bat inda 3DS-ako eta hola. Bai, zuk esate zenuna Castlevania dao propio egina hortarako eta nabaritutea. Bai, Castlevania eta gero Metroid Samus Returns baita, antzeko sistema dela bidimentsioetan, baina 3D-mentsioetako horrekin. Eta, hauek flipantek dira, ni, harrituta nago. Bai. Bueno, bukatzeko, PlayStation lauan Sekiro, jasita auket, zuzenekotan. Zein intzaio pelota, Sekiro. Pelota intzait, bai, baina eske zaila da. Eta gero gaina zuzenen zaude, eta nik uste horreko indikan gehiago zailtzeula jokoa. Eta ez da erresa, azkenin jokagarritasuna ikasin behar da, ez da Dark Souls bat, eta urduk sartu behar zaizkio, bai, zaila da. Ederra, baina zaila. Eta azkenik, Switchen hain naiz jokatzen ja hasita nago eta flipatzen hain naiz, Disco Elysium jokuakin. Niri pelota intzitzaidan pixkat, irakurtzeko asko, arreta asko. Hoi da gauza berezi joku hori. Oso, grafikokire, Bai, enun inoiz jokatu antzeko joku bat ola. Nik uste gamelu bat aurreago pasatzen dezunen mezidula. Bai, testua, konversazio, ambientazioa, musikatana harritzekoa. Oso bexia da, nik ez etolako beste jokuik ezagutu, eta esan beharko banu beste bate, ez dakit ezagutzen duten. Hain berezia da. Bai, gero dadok botatzea, oso ondo dago, baina ez da eusen jentzat. Piskat bazintzeuke gazu eta irakurtzeko gogoa, eta... Bai. Bueno, ze plan dezu hortengo? Nik pendiente ditut, gaina etxen ditut jokuak, eta oso joku gaur egungoa gaina. Eta hoiexek jolastu behar ditut lehenengo, ez dut dirua xautuko joku berritan, dala God of War Ragnarok. Kriston jokua, kriston gogo, gaina nahiko, semi irekia da, baina nahiko pasileroa da, orduan nik uste izango dela burubelarri sartu, jolastu eta buk. Gogoa, baina bueno, azkenengo urte terdin ez dezu momentu bat atea, ez?
eske beste jokuekin zaila. Gero olentzerok ekarri dit, nola ez, lehen lan gutxi eta Assassin's Creed Mirage. Baita kriston jokuak, analisiak horre ondu dira batzuk oso ona esategue, bestek espero bezain ona ez omen da, baina bueno, Assassin's Creed. Kasu honetan pixkat murriztu induen mundu ireki hori, eta nik eskertuko etena. Iritxo baten zentratuta dago, ez? Eta nola, hori da, da, eta nola pixkat, bere hasitako Assassinsera itzuli omen dian, horrek deitu zian atentzio asko, oso zalea naizelako Assassinsena, eta bueno, jolastu beharkoet. Dying Light 2 dut, zuzenekotan hasi eta hortxe utzietena. Pelota erraldoia, Ez. Gauza asko dituna eta buru belarri sartu behar naiz, eta baita nik uste zuzenekotatik kanpo atxalde pare bat dedikatuko dizkio dela pixkat justagarritasuna ikasteko, da pixkat mundu ireki horrekin iteko. Ja. Bai. Pikmin lau. Pikmin lau are bai hasi nun, baino utzi nun, Mario Gonder hasi zalako eske, gauza gehiagi. Mario Gonder atea zan eta Pikmin laua hor utzi nun, bero aldi baten Pikmin laua. Hoi baita ere bai bardetasi eta bukatu. Eta gero, lan gutxiez eta joku berri baita, Mario RPG. Baina, bueno, oso simplea irutu zait printzipioz, gehiago espero nun. Egia da joku zarkitu baten remakea dela, eta... Baina egia da RPG aldetik, buelta handiago bat espero nun. Zarra jokatuta zenukela? Ez, horrek animatu dago. Zertan, Nintendo 64ko joku bat, hola? Naizko atzen naizko jokoa, nahi esan. Ez dakit, 64 bai, eske zarra da oso, Baina, bueno, nik ez nun jolastu eta esan du, venga, bere garaian kristona izan zen oso entzutetsua eta gaina RPGa oso ondo moldatuta omen zeon Mariori. Baina momentuz oso simplea, oso umea, oso... ez dit asko deitu, baina, bueno, pasakoet. Eta gero, bueno, pues erosteko, egia da lehenengo bukatu behar ditutala ditudanak, baina, bueno, pixkate bai pendientola erosteko edo erosi beharrekoak. Dia, Another Core Recollection, demoa probatu detela Switchen, animatzen zaituztet demoa probatzea. Dia Nintendo DS-ko eta Wii-ko bi joku. Grafikoa da, orduan da lasai jolasteko eta ikusteko eta irakurtzeko abentura da, puzletxoekin. Momentuz puzle erreixak, baina, klaro, egia da demoan hasiera baita erakarri dit, pixka misterio puntu badulako, eta, bueno, abentura grafiko bezala politia irutu nau. Hori ze, erosteko edo... Pirateatzeko, Switcha pirateatzeko asmotan gabiltza. 3DS-a pirateatu nun, eta oso guapo dago. Eta hor zabiltzazu Castlevania pirata batekin jolasten eta okarina baita, esan behar da. Eta datozenak ze ikusi lista handitu dezula 3DS-en deskargatzeko. Nintendoko sekretak, hemen ingurun ze. Paliza. Eta gero ze sagatan murgildu nahi dut honek lanera ramango iala, Yakuza. Bueno. Oain hilabete hontan Yakuza berria ateratzea, eta eske ikusteten bakoitzen lehengo urten baita spin-offa atea zan, eta eske Yakuza berri bat ateratzen bakoitzen hortzak luze jartzen zaizkit, eta gaina... Ez du probatu? Saga hori ez zuk eta ez nik? Ez. PlayStation bitik hasi bazu, Bai, gaina ondu geha YouTubeen ikusten, pixkat ze saga jolasteko ze rekomendazio... Nundik hasi, bai, ze orden jarraitu. Eske komplikatu da, Metal Gearrekin ingo ez nuna, lehen komentatu deuna, Yakuzakin eiteko presnao, eta lehenengo Yakuzatik hasi, eta gaur egunera arte. Gaina, komentatzen zuten, karo, badaude joku batzuk berriak direnak, non jutezean kronologikoki atzera. Eta ez zuten, adibidez, Zero, Yakuza... Like a Dragon 0 edo lako bat dauna. Yakuza 0 da. Bai, ez zuten rekomendatzen ze, klaro, jokagarritasuna oso berria da, eta hori eta gero naizta kronologikoki zarrak hartu, salto handia zaola, eta pixkat rekomendatzen zuten gehiago lehenengo zarrak jolastea, gero denboran atzera itea, eta nahiko ateratako ordena jarraitzea rekomendagarria zen, eta nik dana jolasteko asmotan nabil. Oso saga... komplikatu da, eta luzea. Lehenengo Yakuza PlayStation 2-ako atera zen. Baina horrena remakea daukezu, ez dakit PlayStation 3 edo laurako ustet. Bai, nahiko remake desente daudeia aterata. Bai, batzu remakea daude. Gero dago Judgment saga dago, dala, spin-off badala. Yakuza sagako polizia batena, edo...
Bai. uniberso berdinen da, bueno, ez dakit oso ondo nola. Gero daude, Laika Dragon izenakin ja mendebalden atera dana. Bai. Ja, konbatea, hasieran akziozko konbatea bazen da, gero txandakako sistema batea pasaia, txandakako konbatea pasaia baten, Bai. eta gizton arrakasta eukidu horrek, eta personajeare beste bada. Eta gero daude azkeneko spin-offak, zeroa komentatu duguna, Ez lehengo urten... dira spin-offak, ez? Bueno. Yakuza 0 uste dela, zea bat, prekuela bat, Bale, hori da. Bai, spin-offa da, lehengo urten atea zana, The Man Who Erased His Name, uste lehengo urten atea zala, hor jute zehala hasiera eta hori bai da spin-off bat. Bale, hori da, Eta... bai, hasierara ez, hori da Bueno, uste, hola, erdiaroko bai, zea bat. hoi da uste bizitzen duzu momentu bat, joku originalen bizitzen ez den momentu bat, personaian ikuspuntutik erakusten dizuna. Karo, ez ditut Yakuza jolastu, orduan pixkat... Kriston lioa daukeu, ez du jokau, eta ez Ez, dakigu. eta gainera gero, ez dut asko murgildu nahi analizitan, ze, a ber, spoilerra jango ditut. Bai, baina, bueno, Orduan, ikusentzuleok Saga pendiente, saga Yakuza. manejatzen zuenak, bai datzi guztue komentariotan, da esak guztue, a ber, zein behar duen saga honekin, ze... nik Ez iztongo dakigu dizkiot, nondik hasi. bai, eta zuetako norbaitek, hola, ordena, baldin badaki gutxi gora bera, zein den onena jolasteko baita, mintzatu, Ilargi, 50 minutu. bai, Ze luze, txapa eman deun. galanta, eta hoi Lata motzin izugarria. bar genula, Bai, lata izugarri eman dugu entzulei, norbait honean jo iritsi galin bada, ba, eskerrik asko. doluminak. Baina, bueno, hau izan du da gure lehengo urteko, ba ez dakit, bideojoku saioa. Top 2023. Top. Eta joku batekin geratu beharko bazenu, zein, naizta ez izan lehen urtekoa, Zure gotia, zuk jolastutakoaren gotia, zein? Venga, eskarra, ezin daula gehiago luzatu? Nerea? Bai, Dark Souls bi. bai. Bo. Ni Tears of the Kingdom ekin gatzen naiz. Niretzako lehengo urtean jolastu dudanan gotia. Agian nominatuak izan dian bestek jolasten baditut, ze adibidez Mario Wonderre bai oso ona da, baina claro, Tears of the Kingdom irabazite jo dekaie. Alan Wake 2 edo Baldur's jolasten dudanen, ba igual iritziz aldatzen dut, baina... Egunen baten jokatuko diteu, eta Bai. ingo dugu gamelon saioa. Bai, 2026 nola, ingo dugu, benetako top 2023. Ja, dana jokatu diteu, ingin dezagun 3 urteatzea. 2023 nominatuen gure gotia ingo dugu, ez? 2026-27. Ez, baina, ostra, joko horiek jokatu bereteu. Bai, bai. Baina presek ez daukeu. Baten? Beraz, Eta VR ere bai, txampa handiago eman behar digunik, Hello Neighbor eta beste jokutxo batzuk jolastu nahi ditut. Momentuan Call of the Mountainekin gaude, No Man's Sky ere bai probatu gendun, baina bueno, bai, VR baita pendiente. Da agian gameluren bate VR ere botako dugu. bueno, ben kontuatzen naiz, hau irratsaio bat bihurtu dela, Ez dirutzen ja, 52 minutura junea, Bai, eske ordueteko luze. irratsaio bat A inda, ber, pentsatu bi pertsona gehala, oso joku desberdinak jolastu ditugu. oso txaposok bik. Baina, a ber, kointziditu dugu bakarra ze Mario Wonderren eta Tears of the Kingdom, beste guztik oso Hori da. gauza desberdinak jolastu Eta ditugu. hurrengo urtean oinik eta gutxiago koinzidituko dugu. Hori da. Ze ni 80ko hamarkadan gehatuko Bai, naiz, bai, eta ni pixkat garaiki dago, PlayStation 4 Baina bai, eta gero, klaro, azkenen laburbildu dugu bakoitzan urte guztiko jokuak, orduan, karo, asko zehon Asko jokatu dugu, Asko, bai. Asko. A ber, ni egia da gutxi, baina asko murgildu naizela eta oso joku luzetan. Nik udan denbora asko eukinunak ez duen txampa jonun. Arra, bai, bueno, zure azkenengo- Metal Gear Soliden zea txampa galanta izan zen, azkenengo Gainera hilabetetan- segidan, ra, hartu zen ditun da, buru belarri. Hori da, Urtzinean. bai, hor pila eta gero azkenengo hilabetetan gutxi. Erki? Bueno, eskerrik asko denoi, onaino Bai. iristeagatik. Urte ona izan dezazuela, Urte gamer on. hori da. Eta, bueno, laizter beste bideo normal batekin etorriko, ez? Hoi da, betiko esaten duguna, baldin badezu hola jokun bat nahi dezuena guk gamelun komentatzea eta jolastu badugu noski, ba, ingo dugu. Venga. Gamelu saio politia. Arkiba, ikusen zuleok. Horren arte, zintzuk izan. Izan... Aio!
Bai,